Arratsaldeon dizuela pilotazaleok, Olaberriko udal pilotalekutik, badoa pixanaka, aurrera ados pilotaren udazkeneko lautardiko txapelketa, azkenengo bi jardunaldiak falta zaizkio bigarren fasera iritsi aurretik, bigarren fasea hemendik aste bira jarriko da martxan azkoidean eta azken hiru jaialdiak gure pilotalekuak hartuko ditu, baina horien aurreko biak, gaurkoa eta datorren astekoa, lehendabiziko fase honetako guztiak bezala, hemen izango ditugu Olaberriko udal pilotaleku eder honetan. Eta gaurko jaialdian hasteko eta behin bada hasierako karteletatik aldaketatxo bat izatez, hiru atzelari eta aurrelari bat izan behar genituelako hemen lanean gaurko partida bietan, baina Jaia Iturriaga gaixorik dago eta beraz ez du gaur hemen jokatzeko modurik izango, eta Jaia Iturriagaren ordez datorren astean jokatzekoa zen partida bat jarri dute gaur, eta beraz Iturriagaren eta Orbegozoren artekoa datorren astean jokatuko da Ligaxako azken jardunaldian. Aldaketa horiek kontuan hartuta, hauexek dira gaurko bi partidak. Lehendabizikoan Gipuzkoar bat eta Nafar bat ariko dira elkarren aurka, Naroa Agirre Zesto Arragorriz eta Amaia Arrastia Arellanoarra Urdinez. Naroa gainera aste honetan bertan etorri da Mexikotik eta ikusiko dugu nola moldatzen den, eta bigarren partidan berriz datorren astean jokatu behar zuten Olatz Ruiz de Larramendik eta Oiana Orbegozok jokatuko dute elkarren kontra. Badoaz Agirre eta Arrastia epaile lanetan ariko den Maite Ruiz de Larramendi ados pilotako kide eta Nafarroako Pilota Federazioko epailearekin batera kantxaren erdira. Txapagora Maitek eta kolore urdina agertu duenez, Amaia Arrastiak izango du lehen partida honi hasiera emateko aukera bere lehendabiziko sakearekin. Ea zer gertatzen den gaurko bi partidetan, sailkapena ere badugu, baina hori gero errepasatuko dugu partiden arteko tartean. Eta jaialdia hasi aurretik, lehendabiziko galdera egin behar diot, gaurkoan aditu lanetan izango dugun Maili Barrokali. Maili, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, nahi. Lau atzelari, bi partidetan, eta bigarrenarekin behar bada jaialdia ere pixka bat aldatuko da. Oianaren aurkaria ez delako Jaia Iturriaga izango, Olatz Ruiz de Larramendi baizik, eta lehen partida honetan kontuak irekita daudela uste dut, bi atzelariren arteko partida ere erakargarria izango delakoan. Bai, bi partio gogorri aurre ikusten dira, lehenengo honetan Naroa eta Amaia, bi atzelari sendo, eta ikusi beharko nola hasten dian bi pilotariak partio hau, eta bigarren partidan berriz Oiana eta Olatz beste bi atzelari, eta ikusiko. Lehen partidako kontaketan sartu aurretik aipa dezagun, lehengo astean Amaia Arrastia hemen izan zela, eta estualdi latza eman zion partida irabazi zuenari, naiz eta gero azkenean irabazterik ez zuen izan, eta orain bi aste zure aurka galdu zuen, baina lan ona egin da behintzat lehengo astetik, eta Naroa Agirrek berak ere orain hiru aste Maiteri estualdi latza eman zion, eta azkenean partida irabazi, naiz eta sufrituta izan, beraz lehen partida honetan lauterdian ondo moldatzen diren bi pilotari izango ditugu elkarren kontra. Bai, hori, aurreko astean Amaiak Maiten kontra partio gogorra izan zen, 22 egin markaioan, partio oso gorra, eta Naroak berriz azkenengoa nire kontra gokatu zen, baina aurretik Maiten kontra gokatu zen, eta hemen partio oso ona izan zen, ikusi beharko partioa zera eta nola zelako maila emate duten bi pilotariak. Maiteren kontrako Naroaren aipatu dut, atzelarien arteko partidaren baten erreferentzia ematearren, baina aurrelariaren aurka ere agitua da Naroa eta gaurkoa du. Azken partida ligaxkari dagokionez, eta partida hasierako bi tantoak berak egin ditu, sakea ez du alde izan, baina azkar berreskuratu du, eta lehenengo tanto ez ezik, bigarrena ere berak lortu du. Ora joan baitzaio pilota Amaia Arrastiari, eta orain berak sakea bere esku duela aprobetxa ezaken, sakatzaile ona da, naiz eta atzelaria izan, eta alde horretatik ere behar bada abantaiatxo izango du sakearekin, buruz-buruko partida guztietan, modalitatea edozein delarik ere sakeak abantaiatxo hori ematen duelako.
Bai, narak azkenean naiz eta atzela izan bertxopiotan be asko jokatu dau lauterdian, eta nik uste dut esperientza hori badukala, eta bueno, Amaiak asko ez du jokatu lauterdian, baina bueno, bi partio honetan jokatu denean Amaia ona eman dau eta ikusiko. Hirugarren Naroarentzat sakez lortutako lehen bizikoa. Eta dator bere hirugarren sake ateratzera, partidako laugarren tantoa izango da. Baina kontuan hartu behar da, bere hirugarren sakea izango dela. Partidari hasiera eman dion sakea Amaiak atera behar izan baitu. Txapak ala erabaki ostean. Sake baztertu hau ere, ezkerpareta handirik harrapatu gabe, aurrekoan baino ezkerpareta gutxiago harrapatuta. Sake bueltan zabalean luze, Amaiari iristeko denbora eman dio eta berriz ere agintzen hasteko aukera edo agintzera pasatzeko aukera Naroak luze eta harro Amaiak eta baita Naroa Agirrek ere luze Amaiak lauterdiko arrastoa gainditu gabe, bostetik ezkerrez eraman baztertutako pilota Agirrek eta gero ezkertzea arrederra kantxaren txokoren ingurutik, ezkerraldetik zabalera edarki ireki du pilota Amaiak, azken unen arte itxaron eta gero dotore zabaldu du pilota. Bai, oso ondo Amaia hor ezkerrakin, oso ondo zabala ikusi libre zegoela eta oso ondo ireki dau. Eta, bueno, lehengo tantoa Amaiantzat eta ikusi dugu sakekinea asmatzen da ben. Teknikoki ez da jokaldi erraza eta atzelariak alakoak jotzen ikuste alako jokaldiak egiten ikustea ere ez ohikoa da, baina edarki atera zaio, lehengo astean ere saiatu zen alakoren bat egiten eta tantoren bat ere bukatu zuen. Zabalean pilota jarrita eta lehen da biziko ere alaxe lortu da eta bigarren honetan botearekiko distantzia ez du behar bezala neurtu Naroa Agirrek, gehiago aterako zela uste izan du eta azkenean bote oso txiki egin dio. Bai, bueno, eramateko sakea zen, baina azkeneko momentuan bote txiki egin dio eta ez du neurtu ondo botea Naroak. Bigarren beraz, Amaia Arrastiarentzat, 2 eta 3 markagailuan eta oraintxe markagailua estreinako aldiz, berdintzeko aukera Lizar herriko pilotariarentzat, atzelariak luze pilota mugituz, orain arte inorrez baita ausartu jokaldirik egiten, luze Naroak berak eta baita 3 terditik 3 terdi ingurura bertara Amaia Arrastiak. Lautik ezkerparetan pilota sartu guran Amaia eta horri eusten gero segidan Naroa Agirre zabaletik, kontrakantxatik bildu beharko du pilota, bildu eta arrotzearen ondorioz baita bere buruari denbora eman ere orain aukerakoa berak. Ezkertzearra ona, iritsi da Amaia, baina altxatzeko tarterik ez du izan. Amaiak egindako jokaldi berberarekin lortu du laugarren orain Naroa Agirrek. Bebetik jotako pilotaka da batekin, hau ere teknikoki bat ere erraza etzena, baina Naroak edarki biribildu duena. Bai, oso ondo zabalutako pilota izan da, goitik oso ondo hartuta, velozia eman dautza eta horre Amaia naiz eta horre egon oso justu xamar heldua eta ezin esan dago eraman. 2 eta 3kotik, 4 eta 2 egin du beraz, markagailuak eta aurretigaz galdutako sakea, oraintxe berreskuratuko du. Naroa Agirrek ikusiko dugu zenbaterako den sake gaiztoa, erantzunik izan ez duena. Izan du, kolpea tira baitio, baina txapa gainerako adina indarra eman gabe. 5 eta 2, beste sake gaizto bat eta baztertzeak eman dio saria orain ere, aurrez eman bezala Naroa Agirreri betari. Bai, hori nik uste Naroak oso ondo asmatua bela sake horrekin, eskerra pareta oso ondo bilau dau eta eskerengo momentuan Amaiai esker pareta itxati zaio pelotari eta ezin izan dago eraman. Lehen izan duen legez, orain ere 3 tantoko aldea du Zesto horrak. Sakea luze jarri du, ezker pareta askori gabe, naiz eta zertxo bait barneratzea eta baztertzea lortu duen luze Amaiak 3 terditik. Alax erantzun dio pilotari Agirrek, baita Arrastiak ere bostean oinak dituela jo du pilota Agirrek eta edarki luzatu gainera. Zabalean jokaldia Agirrek, Arrastiak berak ere bai, txokora Naroak, Amaiak bertan utzi du, gero luze Naroak
Amaia pasaduran ez du helburua lortu, baina bai gero Agirez aurkariak pilota eraman ez zezan, 6-2. Hor, pilota pasatzen saiatu da, ez du lortu, baina Amaia Agirez sartu den hortan ere pilota barruan izan arren kontrakantxan egin du punpa. Nik uste tornara, azkeneko momentan posizioz aldatu indabela gorputza, ematen zen bipa eta egin behar zebala, osaleago eta behar zebala, eta horre atza luzo eta ondo asmatu hau, eta Amaia naiz eta eskarakin eraman kanpora jun zaio. 6-2 beraz, markagailuan Naro Agirre aurretik, sake baztertu hau ere, Amaiak jaso du. Luze kantxaren erdialdera Naroak, Amaiak bertan utzi du pilota, gero atzera luze Naroak, Amaiak Agirez jaso, gero atzera Naroak, arrastiak ekarri eta badaezko da azkar asko aurrera etorri, jokaldi ahaleginak saiestu guran, oraingoan hanketara eta gorputzera kantxaren erdialdean barna luze, sofora labur gero Naro Agirrek, Amaia arrastia kantxaren erdialdean bertan utzi du pilota eta gero hor ahoko zuloko pilota geratu zaio Naroari eta biparetarekin ez du alferrik galdu Amaiak sortu dion aukera, 7-2, bipareta ona eta Amaia norabidez galdua zegoen, zabalera biatzeko aukerari gabe geratu da eta horren bestez ezin izan du ezer egin Naroaren hormabiko eramateko. Nik uste dut Naroak tanto honetan oso ondo mugitu dela pelota eta hor bukaeran bat erdi inguruan pelota garbi utzi dio Amaiak eta Naroak bipa eta honakin tanto lortu dau. Sake luze orain Naroak atera duena, Amaiak jaso, sake bueltan aukera, txokoan barrena luze, 3 erditik Amaiak arrotu eta zabaleratu, gero berriz ere zabalaldetik jokoa txokora eraman nahi izan du Naroak, kantxaren erdira gero arrastiak eta ostera ere txokora Agirrek zabaldetik sartuko da eta frontisetik urruti xamar bide batez Agirre oraingoan luze gerri-gerrian jota frontisetik gertuago bitarditik orain jaitsi gaiztotu dakioke jokaldi egin nahi izan du kontraerasoan etzen erraza, baina gutxiran faltan geratu da txapara joan baitzaio 8-2. Intentzio hona esan Amaian dejada hori, nik uste dut txapagoian izaten bazan tanto izango zala, baina, suertez txapara junda eta nik uste dut ondo eskatu dago eten aldea Amaian eskutik. Eta etzen bat ere jotzeko jarrera erraza, handik kontraerasoko jokaldi egiteak berak nahiko meritu eman behar dio Amaia arrastiari, baina gutxigatik txapa jo du eta 6 tantoko zuloa murrizten ahalegindu beharko du. Aldez edo moldez Arianoarrak etenalditik bueltan. Mailen aipatu duzu, baina nik uste hau ere garaia proposa izan dela etenaldia eskatzeko, pixkanaka markagailuan Naroa Amaiari joaten ari zaiolako. Jore, esan dozun moduan, uste ondo eskatu dago etenaldia ikusita Naroa, 8 eta bideo ala aurretik eta bere lan atxukun iten oso ondo eskatu hau eta ondo etorriko jako ideia garbi ukitzeko eta berrio partioan sartzeko. Epaileak agindu aurretik zutitu dira aseden setetik 2 pilotariak, epaileak onespena eman die berriz ere ondorengo tantoa jokatzen has daitezen edo jokatzeko presta daitezen gutxienez eta gauzak horrela badator sake ateratzera Naro Agirre luze baztartutako sakea, Amaiak bueltatu herriz ere luze, baina ezker paretara barik orain kantxaren erdira Amaia arrastiak jaso, luze Agirrek eta baita arrastiak ere Naroa bere aurrealdeko tokitik jokaldiak egiteko gunea proposenetik aterarazteko pilotaka da eta ahalko balu baita behartzeko ere 3 luze Amaiak Naroak lautik jo eta pilota Amaiak baino gehiago arrotu eta Amaiak jarri duena baino are atzerago jarri
Antxaren erdian ies egindakoa gainean izan da, Amaiak jotako ies egindako pilota, horrengoan luze kantxaren erdira, eta baita Naroaren erantzun da bera ere. Naroa Karro. Eta Amaiak ere bai. Ez, Naroak beste, baina indar handian. Bai, eta gero Zabaletik txokora ez da nahita txosta joaraztera joan, baina txosta jotzeak mesede egin dio Amaiari. Eta Horrexek ordainetan kalte egin dio Naroari, eraman gaitz gertatu baitzaio pilota. Eta tanto gogor baten ondoren, berriz ere, sakea berreskuratu du Amaiak. Ba, ni uste dut tanto ona izan dela bien eskutik, hor tikitaka ibiliala, eta gero Amaia hor bukaeran oso ondo bilago eskerpa eta hori, eta azkenengo momentan txosta ikutu dau eta tanto ona Amaientzat. 3 eta 8, 6 tantokoa zena, zuloa 6 tantokoa zen aurretik, eta orain tanto bat gutxiagokoa da, bostekoa, hain zuzen ere, eta ea bada hemendik aurrera, sakeari eusterik izaten dion Amaia Arrastiak, luze Naroak agirez saiatu da Amaia sartzen, baina ezin izan du pilota behar bezala jo beharko zukeen bezala jo, 9-3, berriz ere Naroak egin dio tantoa. Ba, ni uste dut hori sartzeko airez oso zaila zara, altura askokin zetorren, eta, bueno, ba, Amaiak ezin izan dago eraman, eta Naroantza berrio tanto, eta ikusiko sakeekin aber asmatzen da ben. Saketik gainera nahasten ari da aurkaria, Naroa bera, tarteka luze beste batzuetan laburrago, ateratzen ari baita ezkerpareta ere aldian behin jotzen du, eta jotzen duenean asko baztartzen gainera, baina sake hona ateratzeak orentxe bezala saria eman dezake gero piloteoan jokaldiak egiten asmatzen baldin bada, eta hain zuzen 4 pilotakadaren ondoren kantxaren erdialdetik txokora egindako dejada bati esker ere 10garrena lortu du Naroa Agirrek, eta Amaiak berriz ere ezin erreakzionatu sakea galdu ostean. Ba, ni uste dut, bueno, Naroa bere lan atxukun egia daiten, ba, sakeekin asmatzen, gero aurrian dokanean pelota bukatzen, ondo ari da bukatzen, eskubi bai esker esku horrekin biekin oso ondo ari da. Eta Amaia nik uste dut ikustotela pixkat dudekin, no? Ez dela igual kantxan ongi jartzen, edo ba, azkenengo momentuan, ba, igual tanta bukatzeko garaian, ba, igual azkenengo paus hori faltagako lan nik uste dut. Naroa erasoan eta Amaia erabat defentsan orain arte, bukatzea besterik ez du falta. Antxaren erdialdetik Zabalera luze jarri, eta barruan izan denez 11garrena Naroa Agirrerentzat. 11 eta 3 hor zalantzaren bat egin du berak hain Zabalera joan dela ikusita, baina Zabaleko txapa baino aurrerago egin du botea, eta beraz Amaia iritsi ezin da geratu da, bestela ere tokizkan pozegoen erabat, eta ara ezingo zukeen joan nahita ere. Eta beste tanto bat Naroarentzat. Bai, gainera jokaldi hori Naroak oso ondo egiten dau. Zabala oso ondo bilatzen dau, eta gaina belozea ematzotza, eta nik uste dut horre oso ondo asmatua bela Naroak. Otamano sartuko da Amaia txokora. Antxaren erdialdean pilota Naroak, eta gero indar handiz erdialdetik Zabalera Agirre bere tokitik aterarazteko Arrastiak. Golea sartu da jokaldia amaitzera. Etzen erraza hori egitea, baina tanto aldea handi xamarra izateak horretarako aukera ere eman diezaioke pilotariari, baina ez zaizkie gauzak nahi bezala irten. 4-11, alere alde hain handiarekin halakoak barkadak izkioke, aurretik doanari. Bai, oraindik alda handia da, baina, bueno, azkenan sake hartzen dozunean, ba, igual takadatxoa dozuin, eta hor Naroa nik uste dut oso ondo sartu bela eskuan pelota hori, gaina Zabala libre zegoen, baina bea junjako, eta goian izaten bazan nik uste dut tanto egiteko handia zukala. Zabaleko txapa ere ez zuen urruti izango, baina tanto izateko aukerak ere handiak zirateken gantxo hori gainean izan balitz. 4-11 orain arte gutxitan ikusi dugu sake ateratzen Amaia, eta saketik behintzat asmatzen duen, eta saketik bertatik has daitekeen tantoa bideratzen.
sakea luze jarri du eta gero ondotik halako beste pilotaka da luze bat eta arekin lortu du bere bosgarrena. 5-11 eta orain alaxe jokatzen segi behar eta ahal baldin badu sakeari eutsi behar dio Amaiak berriz ere partidan sartu ahal izateko. Bai, azkenan oin Lauterdian sake hartzen daunak min asko egiteko aukera handia dauka. Tala izan da, noen ustut Amaia saketik ondo indabela tanto honetan, eta gero aurrean eukia benean, luze gota batza eta naroa buruz gain pasa diola. Eta jokoari dagokionez ez dugu aipatu, baina ez dugu zuzenean aipatu, baina zeharka partida ikusten ari baldin bazarete sumatuko zenuten. Joka moldea ere biena, ez dela bat ere berdina, eta horren arrazoia Naroa Agirre Lautardiko partida gehiago jokatzean egon liteke. Udaberri torneoan txeko memorialean binaka ez ezik Lautardian ere aritu zen Naroa. Amaiak okerrezpana izadozekin lehen aldia du hau eta atzelariaren ohiko jokoa ari da plazaratzen aurrelariarena edo Lautardian jokatzen ohituta dagoenarena baino gehiago, baina hartuko du ere partidak jokatzearen poderioz Lautardiko jokoa, nahiz eta atzelariek ez duten horretarako aukera askorik izaten, eta orain falta bi egin ditu elgarren segidan Amaiak, lehendabizikoa luzegi joan zaio, eta bigarrena berriz hiruko arrastoa gainditu gabe geratu da, eta zuzenean tantoa Naroaren zat izan da, eta sakea hartu duenetik berriz ere jo du erasora. Eta sake gaizto batekin lortu du beste bat, orotara 13garrena. Bai, sake hona Naroan eskutik, baki Naroan Lauterdian jokatu dituen partido askotan be sakakin asko asmatzen da bela, eta gaur beintza partioan asko ari asmatzen, eskerpareta hori bilatzen eta Amaiai min egiten. Eta beste bat, dagoeneko 4garrena badu, 14 markagailuan, eta Amaiari dagokionez, esan daiteke partidatik zertxo baitirtzen da dagoela, eta berriz ere sartzeko konfiantza beharko luke, eta konfiantza ez ezik jokoak ere lagundu beharko lioke. Bai, egin behar da bena da, tantos jun, tantoa berreskurau, sakea berreskurau, eta sakekin berri asmatu, naiz eta aldea ondioa hundia izan, baina hemen buelta hundiak egon dira, eta partidako eta bira ez dira bukatzen. 14, 22 arte hemen ez da partidarik amaitzen, eta buruz-buruko partidetan gainera boladaka ere joaten dira, batzuetan neurketak, beraz esperantzari eutsi beharko dio Amaiak, nahiz eta Naroaren alako jokoarekin ez den erraza izango. Oraingoan ere tantoa berak lortu du, sake bueltan egindako tejada dotore bati esker, eta 15garrena badu dagoeneko. 15 eta 5. Bai, ni uste hor eskerpetan asko sartu zaila Naroai, baina azkenean momentan justo xamar txapa gainean izan da, eta holako tantoak asko balio dabe, eta Naroantza tantoa. Beste tanto bat jokoan, piloteo gehiago ari gara ikusten aurreko tantoekin alderatuta orain, luze Naroak, lautik sartuko da Amaia, baina pilotak berak Oskaren bat jo izanaren ondorioz, ez dio bat ere bote honik egin, eta horrek zaildu dio behar bezala jotzeko izan zezakeen abagunea. Bai, nik uste hor mugimenduan harrapau diola Amaiei, eta azkenengo momentuan postura aldaketa egin diola, eskerrez sartzekoa zen, baina azkenengo momentuan eskumagin sartu da, eta gaizki eman dio bai, eta ez da heldu paeta. 16 eta 5, eta bizkanak ari da partida bere onera eramaten eta bururatzen Naroa Agirrei esegindakoa Amaiaren errestoa, baina gainean izan denez tantoa beretzat. 6 eta 16 esegindakoek ere berdin balio dute. Naroa ez ustean harrapatu du pilotaren bila abiatu denerako bote txiki egin dionez gainera aukerarik gabe geratu baita eramateko, eta orain 6 eta 16koarekin berriz ere sakea hartuko duen honetan, tanto boladatxoren bat behintzat egiteko aukera duen Amaia Arrastiak berriz ere partidan sartzen hasteko.
Bai, nik uste tanto ondo etorriko zarela Amaia Iberio partioan sartzeko, ze, bueno, nik uste partiotik kanpo zegoela Amaia, baina, bueno, tanto hau ondo etorriko gako Berio partioan sartzeko eta sakeakin aberre asmatzen da ben. Sakea luze eta baztertuta ederki eraman du baina Naro Agirrek sake bueltarako aukera oro sake bueltan jokaldiren bat egiteko aukerak deusestatzeko. Naroa orainera saiatuko da, jokaldiren bat egiten aukera baldin badu, baina lehen da bizi. Atzean izan nahi du aurkaria. Amaiak txokoan jokaldia, ezkerrez eraman Naroa Agirrek, arrastiak luze-luze. Lautardian dituela jo du Naroak eta txokoan barrena luze jarri, txokoan dejada arrastiak, atzera Agirrek, sotamano zeutxi arrastiak eta kantxaren erdialdean bertan geratu. Edo norabiatzeko ere kokagune honean. Beretzat beste aukera bat. Bebetik jokaldi egiten saiatu da, baina txapara joan zaio. Zen honer arte itxoin nahi izan dio pilota horri jokaldi egiteko eta inazpitik jotzeak zaildu egiten du jokaldia, doitasun handiz egitera behartzen baitu, hala jotzen duen pilotaria, eta hau ere txapara joan zaio. Bai, bueno, zen ideia txarra hor txapa gainean izaten bazan, igual duda jarriko zituan Naroai, baina nik uste dut hori beregi hartu da bela eta oso zaila zala eta txapara jakola. Halakoak teknikoki oso zailak izaten dira eta gainera zehaztasun handia behar da, txapa gainean izango badira halako jokaldiak. 17-6 kontua kontu beste tanto bat egin du Gipuzkoarrak eta garaipenetik 5 tantora besterik ez da, Laura laster jar daiteke, baina oraindik ez du hori egiterik lortu. Defentsako pilota zail bat Naroaren bolea honen osteko hain zuzen ere jaso baitu Amaiak eta hor gainean doi-doi izan denez pilotaka da horri eman beharreko erantzuna asko gaiztatu zaio Naroari eta Naroaren kolpea eramateko saiakera txapan geratu da azkenerako 7 eta 17 eta orain sakeari eusten asmatzen duen. Bai, hori, tanto ona, no? Nuztote hor aurrean tikitaka bizan ibiliala. Naroak eukia bela tanto bukatzeko, baina bueno, Amaia hor pelota zail batera heldu da. Eta horre tantoa egita eskua dago, eta bueno, oine Amaia sakera berrio ikusiko zela moldatzen den. Hormabikoa Amaiak, zabal ere egitik bildu Naroak, eta barruan bada, tanto izango da Amaiarentzat, Naroak tokia erabat galdua zuen, zabaleraino etorria zen Amaiaren bipareta jasotzera eta gero bertatik berriz ere txokoran zabiatua zegoen Amaia pilota zabaltzen hasi den garairako eta hortaz ez dinezko hori nola edo ala eramatea eta ondorio 8. Amaiarentzat. Ba, nik uste hor biparetakin asko asmatu dela, Naroa merituan eman behar zaio bipareta hori heldu dela pelota horretara, eta gero Amaiak nik uste hor oso ondo engainau da bela zabalea eta oso ondo moztu da bela pelota hori. Lehen ere bisake atera behar izan ditu Amaiak, alabiak izan dira pilotaka da zenbak eitzak bat luze joan delako bestea, ez delako hiruaz haratago pasa eta orain bigarrenarekin errenditzen duen 5-erako tartean, Lauter dingurutik Amaiak ez Naroak jaso, luze gero Amaiak, baita Naroak ere gainera pilota ezkarparetan sartu nahi, Amaiak zail izan dezan eramaterako garaian. Zabaletik zabalera luze, Amaiak, baita gero Zabaletik kantxaren erdialdera Naroak ere. Zabalean jokaldia Naroak eta Amaia abiatu ere ez da egin. 18 eta 8. Bai, bueno, Zabalean nik uste oso zula handia zobala eta Naroak hori jokaldi hori oso ondo egiten dau. Eta oso ondo asmatu dau eta bueno, orain Naroak beste tanto bat. Eta, bueno, esango nean, Naroa bere partida oso txuku nahi dela egiten, maila ona ari dela jokatzen, Amaia ere bai, baina hori nik uste eta azkenengo momentu horretan, azkenengo paus hori faltakakola tantoa bukatzeko garaian, eta nik uste hortik ari dela juten pixkat partidua.
Hau ere doi iritsi da frontisera, baina aurrekoan ez bezala pilota eramateko gertu zegoen Naroa, eta erantzun horren ondorengo pilotakada guztietan berak izan du agintzeko aukera, baina Zabalera egin duen jokaldia txapatik harago joan zaio kontrakantxara Alegia, eta horrek bederatzigarrena eman dio Amaia Arrastiari. Bai, ondo etorriko zaio tanto Amaiai, berrio pixkat partidan sartzeko, sakeakin berrio asmatzeko, eta bintzate partida txukuntzeko eta aurrera juteko. Sakea luze atera du kantxaren erdialdera, ezkerparek handia jota Amaia Arrastiak, arrantzun dio Alaber Naro Agirrek berak ere, eta orain piloteoan biak atzetik eta pilotari altuera handia emanez. Urrundik dejaba zaila egin ditxokora Arrastiak, baina urruntzen Naroa bera eta iristeko denborarik ez zuten izango. Zen arraza handik egitea bitarditik jo baitu, baina dejada oso polita izan da, Amaiarena. Bai, oso nota baina efektuakin eman da. Aurreko astean hemen Olaberrian olako asko egin zituen, eta egia esan jokaldi hori oso ondo egiten dago Amaiak, gaina efektua ematen dio, eta hor Naroa ja atzan zugan eta oso ondo botatako dejada izan da. Aurrekoaren antzeko sakean, Naroak jaso eta baztertu, baina edarki atera du. Ezkerparetaren ingurutik Amaiak erantzuna ere gaizto duzekioke, baina ez dio utzi pilotari. Ezkerparetan aurrekoa bezain beste sartzen Amaiak, oraingoan berak txosta joarazi du, txokoan pilota moztu duenean, eta berari da gintzen, eta Naroa defentsan Sotamanoz Amaia, txoko marrena luze, atera du bere tokitik erabat. Naroa, kantxaren erdira orain, Sotamanoz sartu da Gipuzkoarra, eta Zabaletik luze-luze, lau eta laurdenera Nafarrak. Amaiak ireki, barruan bada tanto izango da, eta hain zuzen ere horixe bera gertatu da, 11garrena. Arellano Arrentzat 11 eta 18, tanto luzea eta fisikoki gogorra bi pilotarientzat, bereziki Naroarentzat partidaren ez tantoaren bigarren erdian erabat defentsa lanetan aritu behar izan baitu, eta garaia proposa aurrez Amaiak egin duen bezala partida eteteko, pixkanaka bat orkiolako gainera Amaia naiz eta oraindik ere tartea handia eta zabala izan zazpitantorena. Bai, tanto gogorra izan da, eta, Amaia ikusi daun arabe, Amaia polik atzetik aurrera dijoala, zazpitantora jarri da, eta nik uste Naroak ondo eskatutako atxeen aldea, berrio partidoan sartzeko, eta, bi pelotari ondotorri jakue igual pixkat urartza, ikusita Naroai batez tanto gorra izan dela behantzat, eta, oin Amaia sake ikusiko. Zalantzari gabe, fisikoki ere eskartu izango dute, atxedena. Ala batak nola besteak, taktikoki ez ezik, azkenengo tanto honetan Naroak bereziki asko mugitu behar izan baitu batetik bestela, Amaiak dantzarazi baitu kantxan. 11 eta 18 berriz ere atxeen alditik zutituta. Ondorengo tantoa martxan jarri du Amaia Arrastiaren sakeak, eta piloteoan ikusiko dugu tantoa bietako zeinek erdiesten duen. Amaiak aukerako pilota izan dezake, txokoan bertan utzi du, kantxaren erditik. Txokoan barrena luze Naroak, Amaiak jaso. Naroak txokoan barrena luze, Amaiak hau ere ekarri. Berriz ere toki berera pilotakada gaiztoa Naroak, Amaiak jaso, Ormabiko orain azpitik. Bertan da Arrastia iritsi eta pilota luzatzeko hastia izan du, gero ezkerparetara ongi aztertu du pilota Naroak, eta irez ezin izan dio eutxi. Altuera handia zeraman pilota horri Amaiak, 19 eta 11, eta behar badan nekearen lanak ere izan zitezkeen, tanto luzea baitzi joan Amaiaren zatbatitak. Bai, nik uste dut partida asko gortu ala, tanto luzeagoak izaten ari dira, korrika gehiago egiten bi pelotariak, eta nik uste fizikoki nik uste
horren eraginez behar dela izan, eta, bueno, Naroak hor nik uste oso ondo bilau da bela altura, eta Amaiak nahiz eta aire sartu, ez da ongi sartu eskoen, eta Naroantza bat beste tanto bat. Partidaren amaierara iritsi gara, baina bai partida gogorra doa fisikoki, 32 minutu eta erdi besterik ez dira pasa lanean hasi direnetik, baina tanto gogorrak eta batetik bestera asko ibili beharrekoak ari dira jokatzen, eta horrek alderdi fisikoari ez dio asko laguntzen, eta behar bada neke zantzuak sumatzen hastea ere ez da harritzeko izango. 19 eta 11 markagailuan eta beste tanto bat jokoan, atzelari biak pilota luzatzen, eta orain arte ez da inor ausartu jokaldiren bat egiten. Harik eta urrundik tokoko bejada Amaiak egin duen arte. Azkarparetan sartu zaio pilota Naroari eta ezin izan du eraman, eta beste teknikoki beste jokaldi zail bat Amaiak, baina edarki egin duena. Bai, bueno, jokaldi zaila zen, ze 3 kuadroan zegoen, eta hortik botatza dejada ez da izaten erresa, baina, bueno, efektuak eman dio, eskerpareta asko bi hau dau, eta azkenengo momentan Naroai eskerpareta horretan asko itxatzi jako, eta ezin izan dago eraman. 12 eta 19, 7 tantoko adaztuloa, eta orain eutxi behar sakeari, eta orain txekomeni tanto bola da luze bat, sake bueltan pilota zabalera. Amaiak azkar erreakzionatu du, ala eta guztiz Naroak, lehen da bizikoa jaso horren bigarrenari eusteko gai etzen izango, zokia galdu baitzuen erabat Naroak zabaletik berriz ere txokora joan azelako Amaiak jokaldi egiterako. 13 eta 19 eta tanto azkarra, eta Amaiak pilotakada gutxiren buruan amaitua. Bai, nik esangonean oin Amaia oso sendo ikustotela partidan sartu eta jokaldiak bilatzen, bari velozia dira, kantxan hobeto ikusten diot Naro baino, eta nik ustot oin Naroa duda asko egin. Eta markagailuaren egoera, markagailuan zein egoera dugun kontuan hartu eta behar bada hemendik aurrerako jokaldi ahaleginetan arriskatzera ere joko du Amaiak. Bai, azkenean arriskatzatu gatzen da, naiz eta atzetik joan arriskatu beba egin behar da, eta oin ikusi dugu Naroan tanto hori gutxi batik kanpora jundala, baina barruan izaten bazan tanto izango zela. Hau ere arrisku handiko jokaldia izan da, oso urrunetik jo behar izan du, bitardi irutik okerrezpan naiz, baina Zabaleko txapa zarago egin du botea, eta kanpora joan zaiola, eta 14 lortu du. Amaia arrastiak 14 eta 19, eta behar bada Amaitzuk aipatu duzunaren aritik zalantzak piztuko zaizkio edo pizten ariko zaizkio Naroari pixanaka tantoak Amaia tantoak bilatzen ari dela ikusita. Bai, hori da, nik ustotu hain Amaia garrik ikustotela jokaldia guten dala bilatza, azkenean aurrian gelitzakakon pelota horrekin oso ondo ari da bukatzen, eta Naroa berriz duda askokin, baina partida segi egiten dago eta segin behar dabe 22 arte. Eta kantxan erakusten ari denaz gain beste lasaitasun bat ere transmititzen ari da, eta hasieran Naroa agintari zenean baino lasaiago dago, eta patxadatxoa hori da jokatzen, edo behintzat hori ari zaigu transmititzen. Bai, nik uste Amaia zean igual prisak aritu dala, no? Azeran igual tanto bukatzeko garaian prisaz, eta oin ikusten da lasai hau, tantoa lantzen eta gero aurrian daukanean bukatzen. Tanto gogorra izan dago, eta azkenerako Naro Agirrek lortu du bere 20garrena atzera luze jo du, eta atzera egin arazi dio horrek Amaiari. Sotamanoz sartzen saiatu da, baina gainera etorri zaionez ezin izan du gorputzetik atera pilota hori. Bai, nik uste dut horre Amaia oso gaina etorri zaiola pelota, eta airez jotzeko horretan ezin izan da bela eraman. 20 eta 14 markagailuan, garaipenetik eta puntutik tanto bira besterik ez Naroa. Atzetik aurrerako lana egitea dagokio Amaiari hemendik aurrera 22garrenerako bidea harrapatu nahi baldin badu, baina ez du etxiko, eta orain lehen esan duguna berretsi nahian aukera baldin badu nik uste erazkora egingo duela birritan pentsatu gabe.
Antxaren erdialdetik sartuko da Naroa, txokoan jokaldi gaiztoa eta bertatik zabalera irekitzen ahal egin du da kontrara jokaldi baten bidez Amaia, baina ez du asmatu, 21 beraz Naroarentzat. Bai, nik uste dut horra Amaia jundeleita eskarakin tejada zabalea, baina ez da bela eskuan ondo sartu eta beran jun jakola, eta bueno, Naroantza tanto importantia eta bueno, tanto batea du garaipena. Azkena besterik ez zaio falta, 21 eta 14 markagailuan, hauxe izango da, Naroak aterako duen gaurko partidako azken sakea, luzegi joaten azpada behintzat. Irua pasadu, iruko arrastoa pasadu, beraz hau izan da bere gaurko azken sakea, luze, Agirrek, baita arrastiak ere. Amaia sartuko da, urrundik txokoan dejada egin nahi izan du, baina txapapera joan zaio zuzenean eta 22 eta 14koarekin puntua eta garaipena txapelketako ligaskako bigarrena Naroarentzat eta orain zain egon behar datorren aster arte, final laurdenetara sailkatuko den jakiteko, baina 2 punturekin bidea erraztua du, zalantzarik gabe, zesto horrek. Bai, nik uste dut Naroa semifinal eta urrengo liga eskara urrengo fasera pasau dela, jake Amaiak 3 partio horre galdu ditu eta bueno, Naroak 2 irabazita, ni beste 2 irabazita eta Maite beste partio bat irabazita, eta itxoin barko urrengo astera Maitetan ere pako partidora. Datorren astean Maitek eta biok jokatuko duzue multzoko ligaxako azkena, beste multzoan ere azkena falta zaie gaur hemen hariko den Oianari eta hemen ari behartzuen jera Agirre Iturriagari, eta datorren astean ikusiko dugu sailkapena zertan den postuen arabera, baina multzoko 4 pilotarietatik bat geratuko da kanpoan, Amaia izango da multzo honetan aukerari gabe geratuko dena 3 galtzea egokitu baitzaio, eta gainerako 3 artean sailkapenaren arabera erabakiko da final laurdenetako fasean, txapelketako bigarren faseko lehen jardunaldi hartan final laurdenetako gurutzaketak zain izango diren, bertan zain multzoburu Konfermin torneoko sailkapenaren araberako urrenkeran Ane Mendiburu eta Leire Oskoz izango dira, baina horri dagozkion kontuak datorren astean aipatuko ditugu lasaiago txapelketaren egitaraua eskuartean dugularik, eta orain elkarrezketa jo aurretik azkar batean partida honek utzitako zenbakiak errepasatu behar ditugu. Naroak tanto sorta handi egin du, atzean 4, atzean 5, Barkasakez 4, Zabalean 3, Iparetaz beste bat ere bai eta baita dejadaz 2 ere, eta 4 pilota galdu ditu. Amaiak ere tantoren bat egitea lortu du, baina Naroak egin duen tanto kopurua baino txikiago izan da. Zalantza handi egirik gabe, Zabalean 4, dejadaz 2 eta Sakez moztuta atzean eta zorte pixka baten laguntzarekin beste bana ere bai, eta 4 pilota galdu ditu, horietako bat Saketik falta izan da. Sakeko aukera 2etan kale egin baitu, bata luze egin joan zaiolako eta besteak ez duelako hirugarren kuadroko arrastoa gainditu. Partidak 18 minutu eskas iraundu eta garaipena 22 eta 14koa izan da Naro Agirreren mesedetan, eta ligaskan 3tik 2 irabazita aurrerako dela jakingo du, postua oraindik zehatz zein izango duen aspaldin badaki ere, baina orain entrenatzen segi behar eta final laurdenen zain geratu behar, Maili. Bai, hori da, Naroak bere ligaska bukatu dau, eta hori itxoin beharko dau, zeinen kontratuko zaion, eta hori entrenatzen segi behar eta fuerte. Eta hemendik aurrera gainera, bestelako lanak ere egokituko zaizkio, Nazioen Ligan bihar hasiko da Nazioen Liga Bizkaian, Bilbon eta Barakaldonetan ari behar du Euskal Selekzioarekin, eta orain konzentraziora joan beharko du eta selekzioarekin batera, selekziokideekin batera lan egitea egokituko zaio, baina final laurdeneko partida hori begi bistan duela joan zaigu elkarrizketa setera eta goazen gu ere hark zer dioen entzutera.
Hementxe dugu Naroa Agirre, 22-14, zorionak Naroa, bigarren puntua eta jada beraz final ordenetarako sailkatuta zaude, postu ez badakizu ere behintzat, ziurtatu duzu Azkoitirako txartela. Bai, eskerrik asko, hori da esan dezuna, gaur partida irabaztia importantia zen, ja final ordenetako klasifikatzeko, eta bueno, puntua lortu eta guztu harrekin. Lehengo astean Mexikon aritu zara, baina ez zaizu antzeman lautardian egitea aztu zaizunik, oso bestelako modalitate batean ibili behar izan duzu lehengo astera arte, baina berriz ere azkar hartu duzu lautardirako jokamoldea. Bai, bueno, ontsi etorria, astelenia aterriza genuen Mexikotik, han oso guztu ebiligea, laugarren indeu, nesketa sub-23-en, baina bueno, oso guztu bat esan dezuna bain, lauterdian, hasta azkenian bai entrenau nun, tako berriakin etorren ez baita ere, baina tako aprobauta, eta bueno, pentsat guztua kantxan, sentsazio honakin bukaudet, naiz da hor hasieran hobeto hasi naiz, nik uste beha ez dela enbeste sartu partidan da hor tarte irikitzea lortu dutela, eta gero bigarrengo erdian berriz, beha ibilida gehiago asmatzen, da eskerrak tarte hori nekan. Txapelketan bigarren partida izan duzu atzelari baten aurka, aurrez Maiteren aurka ere aritu zinelako txapelketako lehen jardunaldian, eta gaur Amaiak ere lanak eman dizkizu, bukaera aldean hurbildu zaizunean bereztiki, baina eutsi ahal izan diozu. Bai, hori da esan dezuna hor, bigarrengo erdian dejadakin da mina hundila egitezin, atzian gehatzen itzan, eta hori. Hasieran tanto bolada luzea egin duzu eta horrek ere aukera eman dizu partida pixka bat kontrolpean eramateko. Bai, hori, hasieran eskerra tartia egin deten, hor sake pare bat ezartu isko lehenengo erdi hortan, eta zulua irikitzea lortu eta gero bukeran beha nire ustez komoda hoibilidani baino, nik gutxillo agintzen nun, da hor pare bat fallo tonto inditu bera, da hori eskerrak hasieran tartia irikitan egan. Ez da ohiko izaten atzelariak lautardian ikustea, baina saketik ondo asmatu duzu, asko asmatu duzu, eta horrek ere jokorako aukerak eman dizkizu, sake bueltan aukera garbiak gertu zaizitulako, jokaldiak egiteko. Bai, hori da, berroain finala ordeneta xoetiko partida hori zene kontra jokatzea egiten, betire aurrelaian kontra tokatzea egunean partida oso diferente izatea, guk igual jokua gehiago egite dugu altura eman da atzea, eta aurrelaian kontra, horrekoan bailin kontra ikusi nun, horra irez da min gehiago egite eta gehiago mugitu, hasi que aber nola jutan. Lan horiek bi aste barrukoak izango dira, orain berriz ere bestelako lanak jokatzen zaizitulako, selekziokideekin batera Bizkaian Bilbon Nazioen Liga bi hartik aurrera hasiko zarete eta han behar duzu, hemendik gutxira. Bai, hori da, orain Euskal Selekzioekin joa berriz jokatzea eta berriz zemuz juten. Lautardi eta Binaka orduan ere, ezta? Hori da, Lautardi eta Binaka, baina ni Binakakoa jokatzeko nago konbukatu. Binaka aritzea tokatuko zaizu, berriz ere atzean, ohi bezala, eta gero handi bi astera Lautardian berriz ere tokatzen zaizunaren kontra, zain. Hori da, gure lanakin goitxau eta berriz zemuz juten. Eskuak eta ondo. Bai, hori da. Edarki da, Naroa, zorionak eta eskerrik asko, eta ja bada gauza gondo doazen Bilbo aldetik ere. Eskerrik asko. Hau esek Naroaren hitzak eta badator Amaia bera burumakur, normala den moduan. Bukaera aldean saiatu zara eta pixka bat hurbildu zara markagailuan, Naroak zuen tanto kopurura, baina azkenean ez da posible izan markagailuari buelta ematea. Bai, hasieran pixkat dudekin sartu naiz partidura, eta Naroa banekien ongi etorriko zela, eta hasi gea peloteatzen, eta momentu batean hor partidu erdian pixkat atera naiz, gero ja azkenean ondo, baino ja aldandia zegoen. Partidaren hasiera izan da behar bada gakoa, hor ies egin baitizu behar bada partidak, Naroak tanto bolada luze xamarra egin duelako. Hori da, bai. Egon dira tantu batzuk hor, sake zeren dizkit batzuk, eta igual pixkat despistatu eta nenbilen, eta hori banekien aurrean Naroak minasko egin altzuela, eta hor egon da partida. Saketik ere asmatu du Lautardikoan zeu baino gehiagotan aritua baita eta horrek ere behar bada abantaiatxo ere eman dio Naroari. Bai, sake oso onak egin dizkit, tantu batzuk baita, eta ni Lauterdian edo individualan oraindik sakea ez dut oso ondora ematen, eta ezin izan diot min handia egin sakeekin. Hala ere bukaeran suspertu zarenean izan duzu aukera eta pixka bat arrimatu zarenean zalantzak sortu bizkiozu Naroari. Bai, ja tarte handia zegoen, baino hasi naiz pixka eta arriskatzen, ze ez zegoen galtzeko ezer, eta
hor tantu batzuk egin dizkiot ondo, baina bueno, ja ezinezkoa zen buelta matea tartan dira zegolako. Punturik gabe txapelketan aurrera egiteko aukerarik gabe geratu zara, baina txapelketan nola hasi zenuen ikusi azkenengo bi partietan oso bestelako maila eman duzu, eta pentsatzen dut horregatik pozik izango zarela, nahiz eta triste egon behar duzun aurrera pasatzeko aukerarik izango ez duzulako. Bai, bueno, nahiz eta ez dut partida irabazi, valorazio positiboa egiten du txapelketatik, egia da lehenengo txapelketa zela lauterdian, eta ni oso ohituta nagola atzelari moduan jokatzera, eta hala ere valorazio positiboa eta pozik. Orain atxeden hartu eta berriz ere abenduaren amaieratik aurrera okerrez pagara Binakakoan hasiko zarete eta hor izango duzu berriz ere aukera. Bai, hori ja Binakakoan atzelari moduan, orain deskantzatuta gogor entrenatzea, eta ea ber. Iazlan bikaina egin zenuen mailerekin batera eta aurtengo helburu ere pentsatzen dut horixe bere izango dela, horixe errepikatzea izango dela. Hori da, saiatu ahalik eta partidetan hobekien jokatzen, eta hori. Ederki da, Amaia Altxaburua eta Binakakoan izango dugu berriz elkarren berri. Ni esker. Hauexek Amaia Arrastiaren hitzak eta bere hitzak entzun da pixkanaka gu ere bagatoz elkarrizketarako gunetik eure ohiko komentario postura. Laster bigarren partida hasiko da. Beste bi atzelarien artean, Oiana Orbegotzo batetik, Olatz Ruizen Larramendi bestetik, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Bigarren partida izango du Oianak, azkena Olatzek, oso jokamolde bestelakoa biek, baina ikusiko dugu zer gertatzen den, polita izan daitekeelakoan. Oraingoz honetan txeutziko dugu emankizuna eta partida hasi baino lehen egin ezin izan duguna egiten ahal eginduko gara, sailkapenak eta bestelakoak errepasatzeko aukera orduan izango baitugu partida hasi aurretik. Gero arte.
Arratsaldeon berriz ere pilotazaleok Olaberriko udal pilotalekutik bigarren partida hasteko prest dira. Dagoeneko Oiana Orbegozo eta Olatz Ruiz de Larramendi, baina horren aurretik talde bietako sailkapenak nola diren ikusi behar dugu. A taldeko partida izango da hau eta A taldean honelaxe dira kontuak. Bina punturekin sailkapenean berdinduta. Puntuei dagokienez, Jera Iturriaga eta Natale Aranburu. 22ko aberatsa du Jerak, 11 tanto gutxiagokoa, 11koa. Natalek eta Olatz eta Oiana, orain arte punturik pilatu gabe. Oianak aukerak balituzke, geratzen zaizkion biak irabazita, gaurko eta datorren asteko irabazita, eta Olatzek aukera handiegirik ez du izango punturik gabe dagoelako gaur bat pilatuta ere lanak lituzke lehendabiziko hiruretan sartzen, eta betaldiari dagokionez berriz, honelaxe daude kontuak, baina hor aipatu beharrekoa da, sailkapena ez dagoela eguneratuta gaurko partida gehitzea falta baitzaio. Hirugarren partida jokatu du gaur Naroak eta bigarren puntua lortu du. Maili da sailkapen buru, bitik bi irabazita, Mujikak bitik puntu bat du, lehengo astean Amaiaren aurka lortutakoa, eta hirutik bat ere gabe. Amaia arrastia dago laugarren postuan, aurrera egiteko aukerari gabe. Sailkapenak errepasatuta prest dira. Orbegozo eta Ruiz de Larramendi azkenengo pilotakadak joko dituzte. Jendaurreko aurkezpena egitera joan aurretik, eta lehen sarrerakoan aipamenen bat egin dugun arren, has gaitezen partida hasi aurretik eman diezagukenaz berba egiten. Maili Jeraren kontra jokatu behar zuen berez Oianak, baina azken orduko aldaketa bat tarteko Olatzen kontrari beharko du. Partida aldatzen da, baina eraberean zabaltzen ere bai. Favorito argirik ez dagoelako, Jeraren kontra jokatu balu, eta Jeraren kontra jokatu balu Jera izango zatekelako favorito nabarmenago. Bai, hori komentatu duzun moduan, azken orduko aldaketa, Jera gaixo dagoela eta bere ordez Olatze sartzen da. Eta partio bete-betea ikusten dut, bi atzelari, Oianak behazain jokatu zuen Natalen kontra, eta partio nahi zuen. Eta Olatzek aurreko astean jokatu zuen Jeran kontra, eta Jera izan zen garaie. Baina partio oso irekia ikusten dut. Eta lehen partidan aipatu dugun gauza batek ere balio du, bigarren honetarako ere atzelariak ez gaude lautardian ikusten ohituta, baina Oiana Orbegozo Udaberri torneoan eta aritu izan da, aurten jokatu du, eta iaz ere, aurten baino gehiago jokatu zuen, beraz alde horretatik Olatz baino ohituago dagoela esan daiteke. Bai, hori, esan dozu mugan zugu nahi, Oianak igual torneo horretan eta lauterdian asko jokatu dau, partio batzuk bota ditu, eta Olatzek ez du jokatu lauterdian, baina txapelketa honetan ikusi ditugun bere partida, bintzat naiz eta ez irabazi partida, bere lana bintzat txukuin da, eta ikusiko hasiera hau nola joaten den bi pelotaren eskutik. Urdin erakutsi du txapak, kolore urdin erakutsi du txapak, eta beraz lehen sakea Olatz Ruiz de Larramenditik ateratzea egokitu zaio. Hasi da beraz, lehen tantoa eta bigarren partida Olaberrian, piloteoan Azpeidiarra nahiz Eulatearra, oraindik bietako bat ere jokaldirik egitera pasagabe. Oianaren lehen aukera horixe izan da, txokokoa, gero zabalekoa probestu nahi izan du, ez du lortu, eta azkenerako kontraerasoan zabaletik txokorako jokaldi batekin Olatzek lortu du partidako lehendabiziko tantoa. Mugitua izan da, eta azken unean defentsan zegoena erasora pasata lehen tantoa Olatzentzat. Bai, tanto nazia lehengoa horre tikitaka bizan, eta horre bukaeran Olatz osondo eskerpaetara osondo botau dejada hori, eta Oiana naiz eta heldu ezin izan dau jaso pelota hori. Bere bigarren sakea atera du Olatzek, doido iritsi da Oianaren erantzuna frontisera, eta azkenerako hausaz zorte pixka baten laguntzarekin partida berdindu du Azpeitiarrak. Bana. Bai, eta ez dakit Oiana tanto bi honetan ikusi da pixkat kojo jamar ikusi dut.
ez dakite orkatio jakon orkatila edo, baina nik uste dut ez dela izan ezetara, eta segituko da bela. Jokoan bertan nik ez dut ezer askorik nabaritu, baina Maiteren gana hurbildu den honetan Errena nabarmendu nahiko nuke neronek ere, pilota aldatu nahi du eta zalantza egiten ari da zeinatera erabakitzerako garaian, lau izan hori dituzte saskian, eta lau horietatik bat atera beharko du, lau baino hiru horietatik bat, Olatzena hotzaran uztea erabaki duelarik. Atera du berria, eta bat hor sake ateratzera, aurreko tantoa laburra izan da, eta ez errantzemateko ez dugu tarte askorik izan, baina orain partidaren bilakaeran Errena zer nolako izaten den, baina bai, nabarmen zaio, nabarmen xamarra duela esango nuke, oinez aritzeko ere Bai, zailtasuna du, eta baita korrika jokoan bertan aritzeko ere, eta bere bigarren tantoa izan zitekeen honetan, pilota jo ostean, pilotak jo du bera. Eta azkenean, Olatzek lortu du, horren ondorioz, bigarren tantoa. Baina uste sorte txarra izan dela, ze Oiana ondo heldua eta justo joda benean pelota bere gana etorri zaio eta ezin izan da kendu hortik. Bi eta bat beraz, Olatz Ruiz de Larramendi aurretik, sake ateratzera dator Nafarra, erdi-erdikoa baina abiadura handian ateratakoa, Olatzekan ohikoa den legez, esan dezagun, dena adierazten hasita eta gero Zabaletik ezin bildu. Oianak biltzekoa bazuen, baina hor pilota jaisten hasi da, zuzenean urrundik, ondo iritsi da eta behar bada jokaldiren bat egiten hasi da, baina etzen hori jokaldirik egiten hasteko moduko pilota. Ez dakit nireko amia, segero eskua be gerrialdera eraman da, baina nustot orkatia lau belauna eskumako, baina bai, ikusten dut zeltasun askokin Oiana mugitzeko garaian, baina bueno, nik uste dut igual golpe txarren bat edo gesto txarren bat izan dela eta segitzeko asmokuka bela. Ona etorri garenean geure komentario postuaren ondoko bankuan etxerita zegoen, takoak jartzen eta orduan ez zirudien ezer larririk zuenik, beroketariketak egiten ari zirela ez diet erreparatu egiari zor bien egitekoei, baina kantxan deserosoago diardu. Normala den bezala, Olatz baino deserosoago diardu Oianak eta orain ere Zabaletik Olatzen erantzunari ez dio segi eta hortaz tantoa lortu du. Olatzek, lau eta bat. Bai, nik uste dut pelota horretara Oiana abiatu bez ez da egin, igual urrun xamar zeuan, baina nik uste dut horre Olatzek justu xamar duela eta txapa gainen izan da, baina Oiana ezin izan dago abiatu bez. Abiatzeko moduko izan zitekeen, baina behar bada Errenaren lanak ere izan daitezke eta horiek azteko modurik duen eta partidan sar daitekeen. Ez baiken ukerai partida lesio baten ondorio zausterik. Lehen da biziko zirriztan ez du tantoa lortu, bigarrenean ordea bai, 2 eta 4, indar handian, pilotaren ingurura mantxo gerturatuta, baina indar handia ematearen poderioz, tanto ona lortu du Azpeitiarrak, 2 eta 4. Bai, oso ondo Oiana horre, eskumakin. Oso ondo sartu pelotari, berose eman dio eta Olatzen zate hori oso zaila zen. Eta berriz ere, lehen gora egin dute materialari dagozkion kontuek Olatzen pilota saskian utzi eta berea kantxaratu baitu ondorengo tanto hau jokatzeko Oianak eta hor pilotak barrualdera egin dio Olatzi eskuinez jotzeko prest zegoen, baina azken unean pilotak berak zoruan egindako efektuaren ondorioz, zoruan hartu duen efektuaren ondorioz ezkerrez jo beharra izan du eta esku zaldatzeko tarterik ez du izan. Erreakzionatu behar izan duen aldi labur horretan, denbora tarte labur horretan. Bai, izan duzun moan, nik uste azkeneko momentuko aldaketa izan dela eta ez da bela euki erreakzionatzeko aukera hundirik.
Sake hau ere gainera etorri zaio, eraman nola nahi ere, eta gero txokoko dejada efektu egin nahi izan du Oianak, txapara bete-betean joan zaio ordea, 5-3. Bai, hor aurrean zeukan tantoa bukatzeko, baina ez du eskuan behar sartu eta txapara juntzaio pelota hori. Olatzek aterako dueneko sakea, 5-3 markagailuan. Eta berriz ere sakea alde. Atzelari nafarrarentzat erdi-erdikoa. Oianak jaso eta arrotu gainera. Eta orain piloteoan asmatu behar, luze-luze. Gipuzkoarrak. Eta jaisten hasi da Nafarra. Horren ostean zuzenean dejada egin nahi izan du Oiana txoko aldetik eta frontisetik urrun zegoela ikusi duenean, baina txapapera joan zaio eta behar bada jokaldi egitera, halako jokaldi egitera joatea uler daiteke Oianak duen erren zantzuagatik. Nik uste Olatz hor deja egiteko oso urrun zegoela, 4 inguruan zegoen eta dejada hortik egitea oso zaila dela eta berak junkakola eta oin Oiana sakea ikusi beharko mintzat partida aldatzen da ben. 4-5, berdintzeko tanto hau besterik ez du behar eta berriz ere partida aldatzen hasteko aukera badu. Gainera, berdintzea lortuko balu, orduan izango luke partidan lehen aldiz aurretik jartzeko aukera, orain arte horretarako aukerarik azpaitu izan, piloteoan ere ikusi dugu Olatz ez dagoela barkatzeko, bifareta egin du kantxaren erdialdetik eta Oianak ezin izan du abiatu ere egin. Eta ni uste Olatzek partei oso hasiera ona eman diola. Oso komodo ikusten dut, pelota luzatzen eta bukatzeko aukera eukanean bukatzen eta Oiana zailtasunekin ikusten dut, baina oraindik partida hasiera da. Partida hasiera besterik ez da eta 22. lekutan dute oraindik eta lan handi egin beharko dute. Hemendik aurrera partida gogortuz gero bederen. Luze-luze eta harro-harro Olatzek bildu eta pilota gaizto aparatu. Oianak Olatzi berriz ere toki berean jaitsi. Eta Olatzek ezin eutsi eta hor ere azpi-azpitik dejada egitera joan ote da. Nik uste baiet dejada egiteko asmoa zeukala, ikusita bideoan behintzat, ez da dejada egiteko aukera zeukala eta oso ondo hartu da bela, baina nik uste bera junkakola. Eta Oiana sakea eta pelota aldaketakin ikusiko ber Oiana zengo segitzen den. Une oro ari dira, bata bestearen pilota kentzen eta beren gustukoa kantxaratzen. Orain horixe bere egin baitu Oianak beste behin ere sakea egitea, sakea lortu duenean, sakea berreskuratu duenean, tanto egitea lortu duenean horren bestez. Eta orain Olatzi baztertu zaio pilota eta ezkerparetatik atera ezinik geratu da. Azkenerako. Oso ondo eskerreratu dugu Oianak hor, eskerpareta oso itxatita jarri hau pelota eta Olatzen nahiz eta eskua sartu ezin izan da eran. Eta partidako lehen da biziko berdinketa izan da hause, seinakoa eta ondorioz honakoa du. Markagailuan aurretik jartzeko estreinako aukera Azpeitiarrak partidaren hasieratik. Olatz izan baita aurretik. Doi iritsi da txapa gainera Olatzen pilotaka da. Segi eta jasotzea lortu du Azpeitiarrak eta gero atzerantz zetorrela zango trabatu eta jausi da kantxaren erdialdean bertan eta hortaz jasotzeko ezin ezer egin. Oianak 7-6, berriz ere Nafarra Olatz aurretik. Eta du daukio horre Oiana ez dakit lehengo botea alduan bigarrenera. Epaiak lehengo botea esan dau, hemen epaiak agintzen dau eta lehengo botea izan dela esan dau Maitek eta tantoa Olatzentzat. Bigarrenean izan dela adierazten ari zaizkigu hemendik ere eta zalantzak
eragiteko moduko pilota izan da gutxienik, nahiz eta Maitek lehendabiziko botean eramana izan dela adierazti duen. Oraingoan hanka sartze nabarmen xamarra Olatzek, Zabalera jokaldi egitera joan dela uste dut, hor aurrealdetik Zabalerako efektua emana izan baitio pilotari. Zabalaldean luze jarri nahian edo, baina txapapera joan zaio pilota. Bai, nik uste dut azkeneko momentuan bote txikia egin diola eta gehiago makurtzea behartu da bela eta esen izan da beraman. Oianarentzat eta aurretik jartzeko bigarren aukera, partidan aurretik lehen aldiz jartzeko bigarren aukera eta oraintxe lortu du helburua. Sakearen erantzuna goiko koltsoira joan baitzaio Olatz Ruiz de Larramendiri. 8 eta 7 beraz, Azpeitiarra markagailuan aitzinetik da. Bai, bueno, nik uste dut eramateko sakea zala, baina hor Olatzek altura asko jau da bela eta gora jun zaiola. Labur atera du, labur ez ezik, laburregi ere bai, iruko arrastoa urrun baitzuen pilota horrek, zuzenean sakea, bat ere pilotakabarik jo beharrik izan gabe Olatzentzat. Bai, nik uste dut azkeneko momentuan bote txarra egin duela o motz gelitu zaiola eta ezin izan da bela eskua ondo sartu eta horregaitik sake falta egin da bela. 8 markagailuan, sakeari ezin izan dio eutsi eta berriz ere aurkariaren Olatzen sakei erantzun behar, tanto batez gutxienez. Aukerakoa Olatzek, ezkerparetara zertxo baitz sartu zaio azken honen arte itxaron gura izatearen, baina gero Zabaletik legezarreko ormabiko dotorea jo du eta tanto alakoxea lortu gainera, tanto polita egin gainera. Bai, oso ona hor Olatzek oso ondo ikusau Zabala libre zegoela eta oso ondo botatako bipareta izan da. Indargabe baina nahikoa eta Olatzen eskutik tanto bikaina. Lehengo astean alakorik egiterik ere ez zuen izan, Jirak Azpeitzion ia ezertarako aukerarik eman, baina gaur ari da. Zertzela da politak uzten eta ongi jokatzen eta azten olako sake atera duen orain. Ezkerparetan asko sartua eta ondorio zeramateko biziki zaila eta zuzenean saketik tantoa, 10 eta 8. Bai, sake ona Olatzen eskutik, ezkerpareta ondo bidauta eta Oianak ezin izan da hau eraman. Berriz ere sakera dator Eulatearra. Lehengo baren antzeko sakea, ezkerpareta handirik gabe. Oianak jaso, gero kantxaren erdialdean utzi du pilota Olatzek. Erdialdetik txokora moztu Oianak, Olatzek jaso, berriz ere txokora. Kontrapausoan harrapatu du Azpeitiarrak Nafarra eta tantoa lortzeko bidea egin du. 9 eta 10 indartsu erabili du pilota tanto honetan Oianak eta mozketaren bidez lortu du 9. Mozketetan indar handiz erabili du pilota eta orain ere hori egiteko arazorik gabe ikusi dugu jokoan ari ziren bitartean. Bai, nik uste dut hor Oianak oso ondo asmatua bela, beluzia eman diola eta oso ondo moztutakoa eta Olatzei pasa egin dio. Eta, bueno, tanto oso ona Oianan eskutik, berria partian pixkat sartzeko eta gain ikusi beharko atxeden alde honekin nola bultatzen den bi pilotaiak. Olatzek eskatu du atxeden aldia, 9 eta 10 markagailuan, eta behar bada lehen Naro Agirreren eta Amaia Arrastiaren arteko partidan aipatu dugunaren antzeko zerbait pasatzen ariko zaio burutik Olatzi, atzetik aurrerako bidea egiten ari da Oiana eta joko hobea erakusten eta bestelako sentsazioak biltzen ere bai, kantxan. Bai, nik ezagunan bi pelotek eren lan atxukuna ideala egiten, Lehenengo saketik hasten da partidua, saketik biak ondo, gero pelota
ondo astintzen eta aurrean daukenean biak bukatzeko ongi bukatzen, no? Eta nik uste dut biak partio txukuna egiten eta horregaitik ikusten ari garela marka hori holan 9-10. Estu da partida, oraingoan Zabalera sakea Oianak eta abiatu bada ere iristeko denborarik gaztio eman Olatzi, Amarna. Bai, eta zagero justu xamar esango neban. Ez dut iruko arrasto hori justu xamar paso da bela, baina bueno, ona izan da eta Olatz urrun zegoan eskerpaetan eta oso ondo asmatu Oianak zage horrekin. Maite arrastoaren pare-parean dago, Hirukorren kuadroko arrastoa ongi ari da zaintzen beraz eta pasadu antza denez nik ere ez diot erreparatu Hiruko arrasto hori, baina eskurik jaso ez duenez lortu beharra dago gainditu duela Larri Zanagatik ere. Amarna markagailuan eta beste tanto bat jokoan piloteo handixiagokoa Olatzek jaitsi. Ezkerparetan asko baztertu eta Oianak eramaterik ez, 11 eta 10 lan erdietan doi Olatz jarri da aurretik. Bai, hor oso ondo Olatzen, nik esango neban Olatzka hor aurian daukanean bukatzen trebe ari dala, Horre bi pareta bebi hau da, mosketekin beho oso ondo ari da, eskerpaeta hori bilatzen, eta nik esango neban Olatz azkenengo paus horretan tanto bukatzen oso ondo ari dala. 11 eta 10, beste horren beste falta zaizkio garaipenerako atzelari nafarrari, horiek eta bat gehiago Oianari iritsi da bipareta hartara eta baztertu ere bai eta honetara ere iritsi daiteke. Iritsi eta aurreko horma aurrena jota hormabikoa ahal izan duen moduan jotakoa Oianak, baina tanto izateko nahikoa hor Olatz txokoan preso harrapatu baitzuen Oianaren aurreko pilotakadak, 11. Bai, nik uste meritea eman behar zaiola Oianai, no? Zabaleko pelota horretara ongi iritsi da, gainera Olatzi eskerpaeta horretan lan egiten, eta gero hor iritsi da, eta berak eskarakin bi paeta ondo egin du, eta tanto oso Oianantzat. Eta orain baita sake gaizto on bat ere, 12. lortzeko. Bai, nik uste oin bai asmatu dela sakian, lehengoan nik uste hor eskerpareta hori bi hau da bena, eta ondo etorriko zaio tanto Oianantzat. Sakez lehen da bizikoa, bi paretaz ere lehen da bizikoa izan du 11. aurreko tantoa, eta berriz ere sakea eskura Azpeitiarrak, sake ateratzera dator, punpa eragin eta luze jarri du ezkerpareta handi egirik gabe, Olatzek eutxi. Horre gozok moztu, Olatzek txokoan barrena luze, ezkerrez jo du Oianak, baina Zabaleko arrastoa zarago egin bide du punpa. Pilotaka horrek epaileak adierazitakoaren arabera. Bai, nik uste horre raia ikutu da bela eta txarra izan dela garbi, Maite gorre eskua jaso dau. Eta bueno, Olatzentzat berri osakea, ikusten ari gara partio oso gogorra ari dela izaten, 12 joaztela, eta hani partioa asko gorbitzen zaiela aurretik. Eta Oianari dagokionez berriz, erren apur bat egiten ari da, baina behintzat badirudi hasieran beste eragozpenik ez zaiola sortzen ari. Ez, ikusten da oino Oianabe oso komora irala, hori, aireko jokoan aire sartzen, Olatz be aurrean ondo, osake esango neban bi pelotaiak euren lana txukuna irala egiten. Zabaletik edarki jaitsi du pilota txoko ingurura Olatzek, eta gainean doi izan da, efektu handi hartu du Dejada horrek eta eramateko aukerarik ez du izan Oianak, pilotatik oso gertu egon arren. Bai, nik uste dut hor Olatzek efektua handia eman diola azkeneko momentuan, eta horregaitik pixkat motz gelitu zaiola Oianai, eta meritua Olatzei eman. Eta gainera halakoak eramateko ez dira, errazenak izaten noski. Ez dira izaten erraza, ze efektua ematen dozunean, pelotak beste bote errar bat egiten dago, bote txikiagoa, eta azkenean ez dira izaten errazak eramateko pelota horrek. Aukerakoa sake bueltan Olatzek, Dejada egin nahi izan du, baina ez zaio gura bezalako irten, luze txokoan barrena horbe gozo, aire sartu da Ruiz de Larramendi, orain berriz ere aire sartu behar, boleaz
lehen Sotamanoz sartu dela kontuan hartuta, ere doi txapa gainean, baita efektudun jokaldia Oianak Zabaletik txokora ere, eta horrek azkenean saria eman dio Oianari, eta orain badirudi odolkiak ordainetan eman dizkiola Gipuzkoarra Nafarrari. Lehen Olatzek berak egin duen jokaldi molde bera, oraintxe egin baitio Azpeitiarrak Eulatearrari. Bai, tanto lakotan Oianai eman behar zaion meritua, no? Pelota asko aria jasotzen zaiak, eta horren eskutik aria izaten behantza tantoa, eta bueno, meritua handia Oianai eman. Eta gainera, tantoa bilakaerarekin izan den kontuan hartuta, defentsa lanetik erazora pasatzeak ere, badu Oianari eman beharreko meritu apur bat ere, Olatzen menturan ibili behar izan baitu, defentsatik erazora garbi pasa ezinik, tantoaren zatirik luzenean behintzat, eta aurrekoan ez bezala orain agintzeko aukera izan du, pilota luze eta arro erabili du, eta horrek arazoak sortu dizkio, eta defentsan aritu beharra ekarri Olatz Ruizel Larramendiri, eta azkenean pilota arro eta luze astintzearen ondorioz tantoa lortu du Oianak, eta berriz ere berdinketaren ostean bera dugu markagailuan doi tanto bakarraz aurretik. Ba, eta ondo toriko gako Oianai tanto hau, no? Konfiantza hartzeko, eta nik uste horro ondo asmatu abela, pelota ondo atzatu abela bizi, eta Olatzek ezin izan da bela eraman. Txokoko dejada sake bueltan, Olatz ez iristeko adinakoa izan da, eta tanto biko zuloa zabaldu du markagailuan Azpeitiarrak, hau ere dejada oso polita izan da. Maili. Eta hemen txalo eske, hari gatzaizkio etorritako publiko apurrari, baina badirudi eskuako zituztela eta txalo askorik ez dutela jogura, baina tira. Txalo jozeko modukoa izan da, Oianaren azken dejada hori, Maili. Bai, merezitako txaloak. Azkenan dejada oso nahi izan da beran eskutik, txapa gainean, eta merezitako txaloak behar zen. Dejadaz bigarrena izan du, eta bestela ere ari da, tanto sorta emankorra oparoa pilatzen Azpeitiarra, eta 15 eta 13koa dugularik tanto biren aldea Oianak markagailuan zabaltzea lortu duenean partidako bere bigarren etenaldia askatu du Olatz Ruizel Larramendik, eta etenaldiko denbora tartea agortu aurretik zutitu dira biak alariak atxeden setetik, eta lehen partidan gehienetan gertatu bezala Maite Ruizel Larramendi epaileak agindu aurretik berriz ere jokoari ekiteko pres dira. Orbegozo eta Ruizel Larramendi sakea kantxaren erdialdera. Oianak, Olatzek jaso, berriz ere beste aukera bat, txokoan barrena moztu, inarrandi egirik gabe, baina Olatzi gainera bideratua, eta gero txokotik zabalera irekitzen hasi da, baina zabalaldearekiko tartea ez du behar bezala neurtu Oianak. Bai, gutxigati juntzaio kanpora, justo gaina marra ikutu abela esango neban. Eta hone izaten bazan, zailtasunak izango zean Olatzentzat, baina, txarra izan da, eta, Olatzentzat puntua, eta, tantoa, eta, aber, sakakin asmatzen da. Izan liteke, txapan bertan jo izana, guk pare-parean dugu Maite Ruizel Larramendi, epailea horretarako dago, eta ez dut nik txapa parez pare edo oso gertu izan arren botean non egin duen ikusi, baina izan liteke txapa jo izana, eta orain urrundik oso dejada zaila egin du, ezkerparetan asko sartu baita, asko baztertu baitzaio pilota Oianari. Olatzek jo duen bolea luzearen ondorengo erantzuna bat baztertua izan da, baina ezkerparetatik atera ez ezik. Jokaldi egiteko aukera ere izan du Oianak, eta gainean izan denez
berak lortu du tantoa, horretara bere 16garrena izan dena. Bai, eta esen zaila hor Oianak eta ben pelota hori, eta gaina tantoa ari, no? Ni uste justu xamar izan da, baina tantoa balio du eta behantza tanto. Justu jotakoek eta naita efektu dunak direnek berdin balio dute, gainean baldin bada tanto, gainean ezpada aurkariari mesedea eta hortaz baita tantoa ere, eta 16garrenaren ondotik 17garrena pilatu du markagailuan Azpeitiarrak, mozketa baten bidez, beste tanto on bat Oianak, eta orain jokoan sartu ezin da eta jokaldirik egin ezin da, Olatz Oianaren merituagatik noski. Bai, Oiana ondo ikusten da, ondo, pelota gehiago atzatzen eta aurrean daukanean bukatzen konfiantzakin ikusten dut, eta hor moztu da bena Oiana oso pelota hona izan da. Eta orain defentsatik erasora pasana izan du Olatzek, aurrealdean edoztartarako moduko pilota zuen, Ormabikoa jotzea erabaki du, baina txapa jo du. Bai, esan ideia txarra, baina eskuan ez da ondo sartu eta justo txapara junzaio. Txapak batzuetan aurretik doan ari laguntzen dio, eta ez atzetik aurrerako bidea egin behar duenari, eta batekoz besteko ezin jaso. Eta ezin jokaldia behar bezala egin Olatzek eta beste tanto bat jokoan, eta orain ere Oiana agintzen, aurrez izan du tantoa bukatzeko aukera, eta pilota gozoa zuen honetan, esku horpoaz jo du, bat ere parte honeko kolpea ez da izan, eta Oiana zegoen tokian bertan utzi du pilota, txapa gainerako adina indar eman gabe. Ba, eta askotan gertatzen jau pelota aurreko pelota horretan gauza asko tortzen zaigu burura eta errexenak faia egiten ditugu, eta ni uste hori pasa zaiola Oiana, horre bat erdi inguruan zeukala tanta bukatzeko, eta gauza asko torriko zaiola burura eta igual beha jun zaiola. Azkar hartu behar dira erabakiak pilotan, eta pilotan ez ezik beste kirol zenbaitetan ere bai, baina hor aukera garbiak diren horietan gauza asko burutik pasatzen baldin badira, ez dira errazenak izaten, eta orain hanketara jokatu dio Olatzek Oianari, eta ezin izan dio azken horri eutsi. Txokoan barrena indar handian erabili du pilota, bere jokoaren ezaugarriek aditzera ematen dute hori, palanka handia baitauka Olatzek binakako partidetan. Gure jarraitzaile baldin bazarete binakako partidak ikustetik jakingo duzue hori, guk bezain ondo, eta horranketara jokatu du Olatzek, eta deseroso sentiaraztea izango zen, Oiana deseroso sentiaraztea izango zuen helburu, eta lortu du bere egitekoa. Ba, ine guztot hor belozia bilau da bela Olatzek, oso mugan kriston palanka dauka esku horietan, eta nik uste oso ondo bilau da bela hor Olatzek belozia, eta Oianak ezin zen da bela eraman. Doi gainean Oianarena, eta tanto, 19 eta 16, orain ere luze atzetik 3 tarditik sartu behar izan du, besokakoan sartu da, baina gainean jarri du erabe ahal izan duen bezala Azpeitiarrak bere azkenengo pilotaka da, eta 19garrena lortu du, eta berriz ere horrek sakea berreskuratzeko aukera emango dio ondorengo tanto honetarako gutxienez. Eta orain Olatzek partidari eutsi behar, errefera luzea izan da Olatzena, eta Oianak ezin izan dio eutsi. Azken unean zertxo baztertu zaio ezkerparetan, baina eramateko modukoa zirudien, Magi. Bai, hor ne guztot eramateko pelota zala, baina ez dakit eskuan ez du igual sartu ondo pelota eta zein izan da hau eraman. Tanto bira. Olatz Oianaren gandik, 17 eta 19. Eta dena zabalik, oraindik 20 birako tantotxo batzuk falta dituzte biek ala biek, eta ez dira, elkarren gandik urruti. Ez, Olatz orain 18aren tanto batea jarria, eta ikusten ari gara partio gogorra dela izaten, oso paregatua eta berre zein heltzen da 22 lehengo. Eta nik uste azken tanto hauetan Oiana
nekatuta sumatuko zuela Olatzek eta buruz gain behin eta berriz pasan nahi dio pilota Oianari, ez du lortu baina behartu batzak eman dizkio eta azken honetan nahikoa izan da Oianak Olatzen azken pilotak arro eta luzea ez eramateko eta luze jarritako hartatik lortu badu 18garrena, berdinketa markagailura igoarazi duen tantoa, saketik bertatik lortu du, sake gaizto baten bidez eta lehen gauzak zabalik baldin baziren, orain are estuago eta alde bietarako aukera du orain partidak, tanto kopuru bera egin behar biek eta bakarrak lortu behar, eta atzerik aurrerako bidean olatuan txampa hartu duen ez Olatzek, bera sentsazio hobeekin partidaren amaiera aldera. Bai, hori hain Oianako bigarren tanto egin dau, orain Oiana jarri da aurretik eta ondo etorriko jako tantoa berrio konfiantza hartzeko eta hain bi tantora dauka Oianak garaipena, Olatzek berriz 3 tantora. Zorte pixka baten laguntzarekin iritsi da Olatzen sakeari eman dion Oianak eman dion erantzuna eta 20garrena lortu du, 2 tantora garaipena Gipuzkoarrak, tanto bat gehiagora 3 beraz Nafarrak eta lanean segi behar eta kontuan hartu beharra dauka Oianak bere bigarrena duenez garaipenak balio handia izan dezakeela eta garaipena lortuko ez balu ere tanto kopuru handia egiteak ere mesedea egin diezaiokeela. Bai, azkenan irabazten dena puntua ondo etorriko jako, sailkapenean aurrera egiteko eta besteak berriz tanto kopuru handia egiten badaude ondo etorriko zaio aurrengo partiorako, ikusiko abertzeinek irabazten da ben. Biak dute garaipena 2 tantora eta Olatz sakea. Alaxe da 20 markagailuan, tanto bi egin behar, baina bietako batek besterik ez ditu egingo horiek. Zabalera sakea nahita Olatzek, Oianak txokotik Zabalerako bidea egin beharra izan zezan eta gero pilota luze jarri du eta Oianak ezin izan du eraman 21 eta 20 eta berriz ere erren nabarmenago egiten partida hasieran ikusi dugun antzeratxo Oiana. Bai, ez dakite nabil zeltasun asko gini guzten korrika egiterako garaian Oiana. Ez dakite ukiko ben hankan, belaunan edo zer gauza. Baina hori, zeltasun egin guzten dut eta Olatz berriz azkenengo tanto hauetan serio. Olatzen azken sakea izango da non eta ez zen luze egilo baten, sake gaiztoa izan da, Oianak jaso eta orain piloteoan segi behar, luze, atzera Eulatearrak, Azpeitiarrak eutxi. Ezkerparetaren bazterretara itxatxita jarri du pilota Olatzek, Oianak eraman, berriz ere luze oraingoan kantxaren erdialdera, hau ere ekarri du Azpeitiarrak, txokoan barrena luze orain. Baina Oiana orain arte guztiak jasotzen ari da, bote txarra egin dio baina ekarri. Olatzek tantoa bukatzeko aukera dauka atzera, buruz gain pasa ezin, baina aurkariari lanak eman eta tanto egiteko aski izan duenez, garaipena lortu du eta garaipena ez ezik, baita gaur amaitu duen Ligaxkako lehen puntua ere, 22 eta 20 beraz. Ligaxkako lehen puntua Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearrarentzat eta honekin zain geratu beharko du aurrera egiteko aukerarik izango duen ikusteko. Oianari partida bat gelditzen zaio oraindik eta han dena eman beharko du, puntua behar bada garrantzizkoa, premiazkoa gertatuko zaiolako. Bai, hurrengo asteko partida oso garrantzitsua izango da Oianantzat. Puntua eskuratzeko, partidua hieran kontraukeko dau, partida oso zail bat, baina edozer gauza gerta daiteke. Osea, partidua fuerte irten beharko da Oiana eta dena ematera. Eta gero galdetuko diogu elkarrizketa egitera joaten gatzaizkionean zer izan duen hankan edo belaunean edo artikulazioetan behintzat zer gertatu zaion eta ea horrek datorren astera begira ez dion eragozpen handiegirik sortzen
gaurko bertako kontua baldin bada neke handirik ez du izango, hori sendatu eta behin osatuta onena ematera kantxaratu beharko du datorren asteko partidan Oianak, eta Olatzek lan ona egin du lehengo asteko Ahozapore garratzeko partida azteko aukera izan du, eta baita bere joko erakutsita irabazteko ere. Bai, nik uste biak partioan egin dutela, markaia ikusita. Olatzek ezagunan bere lana txugun indabela, Oianak bai, baina azkenengo paus hori falta jakola. Baina, bueno, Oianak urrengo astera biratu bidau, partio oso garrantzitsua dauka, eta horra joan beharko da dena ematera. Multzo banatako partidak datorren astean, multzo banatako azkenak, Iturriagaren eta Orbegozoren artekoa bata, eta gaur hemen bestelako lanetan aritu zareten biona bestetik, Maite Ruiz Larramendiren eta zure artekoa bestetik, gero aipatuko dugu datorren asteko jaialdia, baina elkarrizketetara jo aurretik, azkar, egin ohi dugunez estatistikak errepasatuko ditugu. Oianak pilota askotxo galdu du, orotara 8 apuntatu dizkiot eta egindakoak onakoak izan ditu. Moztuta eta dejada Ziruna, Ausaz beste bi ere bai, eta Bana baztertuta biparetaz Sakez eta pilota atzean jartzearen poderioz galdutako horietako bat, gainera Sakez falta izan da, Sake laburregia hain zuzen ere, eta Olatzek tanto kopuru txikiagoa egin du, baina baita gutxiago galdu ere. Sakez eta dejadaz bina, atzean 3, eta zortearen laguntza Zbiparetaz eta Moztuta Bana, eta 6 galdu ditu, partida 34 minutu eta 50 segundoan geratu da, partidaren iraupena 35 minutu zazpitik geratu da beraz, eta azkenerako garaipena eta ligaxkako lehen puntua Olatz Ruiz Larramendik lortu du, 22 eta 20 Oiana Orbegozo mendean hartu eta gero, Olatzek ligaxka amaitu du, eta hemendik aurrera esan dugunaren arabera zain geratu behar, datorren asteko partidaren emaitzaren arabera izan baitezake aurrera egiteko aukera ligaxka luzetik final laurdenetara. Eta orain, berriz ere, geu komentario postu honetatik zutitu eta elkarrizketetako gunera joko dugu, aurrena Olatzek zer dioen entzun eta ondoren Oianaren sentsazioak zeintzuk izan diren jakiteko. Berehala gara beraz, Olatzen eta Oianaren hitzak biltzeko prest. Bagoaz, geu eta gurekin batera baita Olatz Ruiz Larramendi ere elkarrizketetarako gunera, jarri da Olatz. Eta hasteko moduan garenean ekingo diogu. Hementxe dugu Olatz, 22 eta 20, bukaeran estutu zaitu Oianak, baina azkenerako atera ahal izan duzu partida aurrera, sufrituta izan bada ere. Bai, partidu osoan zehar atzetik ibili naiz, eta horra maieran pixkat partidua aurreatu dut, eta aurreatu jot. Partidaren hasieratik nabaritu dugu Oiana errenka nabarmentze bilela, eta partidaren erdialdetik aurrera hobesiago aritu bada ere, bukaeraldean berriz ere nabarmendu zaio errena, eta hor baliatu ahal izan duzu pilota luze eta atzean jartzeko. Bai, nik uste biak hotz sartu garela, eta gero Oiana behotu du eta joka hasi da, eta ni faioak egin ditut. Eta gero amaiera aldea, ni berriz sartu naiz, eta Oiana pixkat okerrez egon, eta Geraren aurkako partidan ez bezala gaur izan duzu zure jokoa plazaratzeko aukera, eta horregatik ere pentsatzen dut pozik izango zarela. Bai, ni urrengo asteburuan tokatzen zitzaion, baina era pixkat gaixo dago eta jokatzea tokatu zait, baina irabazita kontent. Eta lan ona egin duzu, gainera? Bai, gutxienez partida ateratza lortu dut, beraz orain urrengoaren espero eta pasatzen naizen o ez. Datorren astean jokatuko da multzoko azkena eta horren arabera jakingo duzu edo jakin ahalko dugu
aurrerako zaren edo azkenean ez dizun emaitzak berak aukerarik emango aurrera egiteko, baina nola nahi ere ligatxaren balorazio positiboa egin behar duzula pentsatzen dut. Bai, hori da, orain esperoan, horrengo partidan esperoan, baina hala ere, kontent gaurko partidaekin. Ez da ohikoa, atzelariak lauterdian jokatzen ikustea, behar bada Oiana baino gutxiago aritu bazaren ez hori ere nabaritu da partidan, baina lan ona egin duzu eta aurrera pasazkero berriz ere aurkariei, balizko aurkariei lanak emateko prest, ezta? Bai, atzelariek pixkat iago atzak ematen diogu, pixkat velozia handiagokin, eta hori Oiana eta Oiok atzelariak gara, beraz, parekatuagoa dago partida. Jokatzekotan bi aste zenituzke atxeden hartzeko, beraz errekuperatzeko ere baduzu tartea, gaurko partida gogorra izan da eta bi aste hauek ere ondo etorriko zaizkizu. Bai, hori da. Edarki Olatz, eskerrik asko eta zorionak lortutako garaipenagatik. Hauexek Olatzen hitzak eta badator Oiana bera ere errenka eta galdetu behar diogu. Oiana partidaren hasieran nabaritu dugu, errenka zenbiltzala, zer izan duzu? Ez, hor badaukete kaderalden kargatzen zaiten zona bat, eta aurreneko tantuen ja hor desente bertu zait, eta hortxe, arrastaka. Halere, partidaren erdialdetik aurrera, badirudi arazoa atzean utzi ahal izan duzula, eta hor hasizarela erreakzionatzen eta zure ohiko joko erakusten, eta asko hurbildu zatzaizkio Olatzi, partidaren azken aldera, zalantzak sortzeraino ere bai. Bai, hor, pelotakada bat beste hor bitan dutaneo, nahi bezala joi jutenen, nahi nun hor bukaera behitzat ondo aliatzia. Baina, nura apoiatzen nahi bezala eta ez nahi eran ibilita, zaila. Eta jokaldi politak ere egin dituzu, moztuta batzuk, bibaretaz egiten ere saiatu zara eta bat lortu duzu, eta dejadaz eta bazterduta ere lortu duzu, eta baita baztertzearen bidez saketik tanto bat ere. Bai, azkenien pelota luzatzi ere etzizaten gehiagiko meni eta saiatu da batzuk suertez, baina txapagaine justu izin dira eta kale gehitxo partio nahi ziteko, baina hola izatea. Bukaera aldean nekatuago zeundetenean, Olatzek nabaritu du pilota buruz gain pasatzeak behar bada saria eman zieza jokeela eta horretara jo du buruz gain pasatzerik ez du lortu, baina zuri eraman gaitz jartzea bai. Bai, hor bukaerago tantotan beak gehiago luza du eta gehiago behartu dei eta arnasa gehi esan nekeik hola ez nun somatzen arnasa ondoneo, baina nahi eranen nabilen da azkenien beak iraziu eta zorionak eman. Datorren astean berez gaur jokatzeko bazena jokatuko duzue, aukera guztiak ez daude galduta eta beraz giraren aurka dena ematera kantxaratu behar da. Bai, kantxaratu beharko duzu. Bai, dudan ez da bateatzeik eta alda nahingoa. Partida gogorra izan da, baina eskuetatik eta fisikoki ondo? Bai, ondo. Zalantzarik gabe beraz eta inolako eragozpenik gabe datorren asterako, eskerrik asko Oiana, Joana zaigu geure elkarrizketa setetik, baina bagoaz, pixkanaka mai ere hurbiltzen zaigunean, bagatoz bertara, eta mai amaitu da gaurko jaialdia, aukerak badituzte, nola Olatzek ala Oienak eta bigarren beste taldean dena erabakita dago, Amaia ez beste hirurak pasako zarete aurrera, eta beraz zabal-zabalik taldeko borroka hori datorren astean erabakiko dena. Bai, hori esan duzu moduan gure taldean ja dena erabaki da, Maiteen itan aroa pasauko gara eta Amaia kanpoan gelituko da. Eta taldean hurrengo astera begira itxointzen, aber zer egiten da ben Oianak jeran kontra, eta dena airean gelitzen da. Datorren astean aipatu dugu, Girak eta Oianak jokatuko dutela ataldeko partida erabakigarri edo ataldeko sailkapena baldintzatu eta erabaki araziko duen partida, eta bestetik betaldean ezer jokoan ez dagoen taldean, Maili eta Maite biok ikusiko zaituztegu parez pare elkarren kontra, eta han bion helburua bi astera begirako lanetarako, Azkoitiko final laurdenetarako sentsazioak biltzea eta maila polita ematea, aukera ona delako, aukerarik onena delako, kantxan joko ona erakutsi eta ondorengo partidetarako behar bezala puntu-puntuan iristea.
Bai, azu esan duzu moduan, maitetan partioak ez da balioko ezetarako, baina, bueno, ondo etorrikoa zentxasoak hartzeko urrengo faserako, eta, bueno, aber behintzat maiteketan partio polita egiten dugun, maila ona ematen dugun, eta zentxasio onak biltzen ditugun. Beste galdera bat ere egin behar dizut, Maite atzelaria da, baina aurreko asteetan ikusi dugu maila honetik gorakoa, txukunetik gorakoa eman dezakeela lautardian ere, eta beraz atzelaria izan arren, badakigu berak ez dizkizula lanak bat ere erraz jarriko. Ez, badakigu Maitek nola jokatzen daben, aurreko astan erakutsi zeban zelako maila daukan, eta oindala lehenengo partian aroan kontra be kriston maila erakutsi zeban, jokatzeko dagoela lauterdirako, eta lan zailak eukiko ditutela, eta dena ematera jungo naiz, eta behintzat partio polita ateratzen den. Eta beste taldeari dagokionez, Jera eta Oiana parez pare elkarren aurka, favorito behar bada Jera, nabarmenago aurreko asteetan erakutsitako jokoagatik eta lauterdian eman dezakeenagatik, baina Oianak dena jokoan izango du eta aurrera egiteko aukera ere baduenez, hozka egitera joango zaio eta ezer galtzekorik ez duela partida arriskutsua izan daiteke eta lanak eman diezazkioke Jerari. Bai, ni uste, Jera tranquil jungo dela, azkenan beha pasauko aurrengo fasera, eta, ni uste tranquil jungo dela Jera, zentxazioak batzera, eta Oiana berriz, dena matera, azkenan partioz importantea da behantzat, beak irabazten bazan, ezekigun zein pasauko zan, oblatzeo bera, baina, partio ireke ikusten dut, ez dakite segertukoan, zeinak irabazten den, eta behintzat partio ona eta txukune egite duten. Oianak irabazizkero kalkulagailuak atera beharko genituz eragiketak egin eta aurrerako norden jakiteko, baina txapelketa luzeetan ez ezik laburretan ere bai, gauzak astintzea eta emozioa eskatzen dugu azken egunera arte, eta txapelketa honetan azkoitian sartu aurretik azkoitian jokatzen hasi aurretik hori izango dugu, eta gu alde horretatik pozik izango gara, Maili. Bai, azkenan emozioa beti dena bukarerako lagatzen dugu, emozioa egongo da, eta denok azkenengo partio horren begira, eta behintzat disfrutatza jungoa, jende animatzen den, eta bi partio hon irtetzen dian, eta maila ona ematen dugun. Halaxe izan daitezen espero dugu, Iturriaga Orbegozo batetik, Barrokal Mujika bestetik, baina agurtu horretik azken oharra, orain artekoak larun bat arratsaldez izan dira behasaingoa izan ezik, eta datorren asteko ere ostiral arratsaldez izango da, arratsaldeko 7etan hasiko da, eta ikusiko dugu ataldean ze 3 pilotari pasatzen diren Azkoitiko final laurdenetara. Besterik ez gaurko Zolaberriatik, plazer baduzue, datorren ostiral arratsaldeko 7 inguruan hasita, hemen izango gara, zuen zain jaialdiak ematen duena kontatzeko prest. Ordu arte, plazer baduzue ordu arte, arratsaldeon, eta aste ona igaro ezazuela. Arratsaldeon.